Gaur Burdinezia landuko ditugu EHUko 34 ikasleren kontra hartutako neurriak ikasle greba baten harira, baita ere Pablo González kazetariaren kasua eta erregiaren erreforma Euskal Autonomia Erkidegoan. Hau eta gehiago gaur Burdinezian. Gabon eta ongi etorri gaurko Burdineziako saiora. Hemen irekin Aitor Bizkarra, Irene Ruiz eta Jon Agirre. Ongi etorri zuei ere. Gaurko lehendabiziko berria da, Eba Ferreirak elkarrizketa bat egin du berrian, kontatuz zein zoragarria den EHU, eta bertan defendatzen ditu aurreko urteko ikasle grebaren harira unibertsitateak hartutako neurri errepresiboak. Berria egunkariak duela gutxi elkarrizketa egin dio Euskal Herriko Unibertsitateko errektore Eba Ferreirari, EHUko 34 ikasle grebalariri irekitako espediente disiplinarioen inguruan galdetzean esan du iazko martxoan greban eragindako kalte materialengatik ireki dizkietela espedienteak ikasleei eta ez protesta egiteagatik. EHUn adierazpen askatasuna bermatuta dagoela ere azpimarratu du. Otsaiaren erdialdean manifestazio jendetsua egin zuten ehunka ikasleek Gasteizko kampusean, eskubide politikoen defentsan eta EHUri exigitzeko atzera bota ditzala iazko ikasle grebaren harira ireki dituen zigor espedienteak. Oraingoan ere polizia indarren bidez erantzun zuen unibertsitateak eta kontratatutako segurtasun indarrek naiz ertzaintza goizetik hartu zuten Gasteizko kampusa. Zer deritzozue? Bai. EHU zoragarria da eta zenbat eta askatasun politiko murritzagoak izan, orduan da zoragarriago izango da emakume honentzako, ziurrenik. Eta honen harira, kontuan izan behar da, hau ez dela gertakari isolatu bat, askatasun politikoen zuntxipen progresiboa ari dela gertatzen, eta jar dezakegu adibidetzat, nola ez dakit iaz izan zen edo 2 urte pasa diren, Ibaetan ere izan zen horrelako gertakari bat, antolatzeko espazio bat eskuratu zuten ikasle batzuek eta polizia sartu zen erabat eta 20.000 euroko isunak jarri zituzten eta bar. Orduan, IAK esaten duenean EHU kampus poliziala edo EHU unibertsitate polizial bat dela, kontuan hartu behar dugu horrek izaera bikoitz bat duela, eta horrek ez duela esan nahi soilik EHUren eta ertzaintzaren artean elkarlan aktibo bat existitzen dela eta EHU baimentzen duela ertzaintzaren sarrera kampusean, aipatutako kasuetan gertatu den bezala. Horrek esan nahi du, bestalde batetik ere, EHU bera, ertzaintzarekin daukan harremanarekiko independenteki, ari dela bilakaera polizial bat izaten. Eta hor, esanguratsuak dira, adibidez horrelako espedienteak, horrelako jarrera errepresiboak, eta bestalde batetik ere, badakigu, ez dakit, pentsatzen du 8 milioi euro bideratzen dizkiola Delta Segurtasun enpresari EHUk, gainera, gehitu duela 2 milioi eurotan inbertsio hori, segurtasun pribatuan egiten duen inbertsio hori, eta seguraten enpresa hauek ibiltzen dira propaganda kentzen, ibiltzen dira jendea presionatuz, bildurra sartuz eta bar. Eta gero bestalde dago, bizikidetza legea edo plana ez dakiten nola daukan izena, kriminalizatzen dituenak, piketeak eta bar. Kasu honetan gainera, pikete batean zebiltzan ikasle hauek eta orduan atxilotu zituzten. Orduan garrantzitsua iruditzen zait, azpimarratzea izaera bikoitz hori. Alde batetik ertzaintzaren eta EHUren artean sekulako hartu emana dago, ertzaintza sartzen da sekulako impunitatez unibertsitatean,
Gero unibertsitate publikoaren apologetek esango dute unibertsitatea ez dakit nolako espazio librea dela, hori gertatzen da, eta gainera beste alde batetik instituzioa bera ari da deriba polizial erabatekoan. Bai, aurrekontuak aipatu dituzula, ere gustatuko litzaidake komentatzea zelan elkarrizketa horretan ebak ere egiten duen auziaren horrelako desbideraketa bat, ez? Berez, neurri represibotzat hartzen dugun hau, berak kokatzen du hain zuzen denon unibertsitatearen baitan azpiegiturari egindako kalte ordainetan. Zehazki, eurek esan da ere 55.000 euroko kalte ordain horietan. Aipatzekoa da, zifra txikikeria hutsa bada, aurreko astean jada, aipatutako 484,5 milioi euroko aurrekontu horren aurrean, ez? Hori batetik. Eta gainera, sostengatzen du bere argudiak eta bera aipatutako unibertsitatearen publikotasun horren baitan, ez? Aipatzen du eta mahai gainean jartzen du zelan, badela horrelako talde bat, askatasun politikoen alde lerratzen den horrek egindako kalteak beraiek eragin bat suposatzen dutela herri abstraktu horren baitan, edo behintzat unibertsitatea finantzatzen dugun jende horren baitan, agente violento bezala, problematiko bezala, eta gainera, gustatuko litzaidak gehitzea honen guztiaren azalpenean ere egiten duela batetik onartu unibertsitatearen publikotasun hori, eta segituan ere aipatzen du zelan eragina badoala unibertsitatera inolako sarbiderik ez duen jende horren baitan ere. Bai, egia da. Ni publikotasun hortan ningo nuke baita ere azpimarra, ez? Matulako EHU beti dala olako ente marabilloso bat, ez? Eta, nik uste ulertu erdala, betetzen funtzio gaur egungo gizarte kapitalistan, EHU bere orokortasunen alde batetik bai, esango dugu, proletarguen inteligentzi kolektibo hori nola dagoen guztiz zapalduta bertan hegemoniko da nolako ideologi postmoderno baten baitan esango dugu, eta, zesanik ez, enpresa pribatuek dazkeben interesak eta interbentzio zuzenan ondorioz, ez? Eta alde batetik horti eta bestetik proletarguen esango du espresio politiko edanak zapaltzeko erabiltzen nahi din mekanismo berri guzti hau edanak, esango du bere garaien nolako zebat irla hortan ez, nola zan unibertsiadie polizi gabeko eta bertan gotortze ziren espazioa bezala, hori ja nola anulauta daun. Eta, enbestatik seinalau nahiko nuke hor irakasle orokorrien hor bertago parte hartze eta burokratanak nola honen aurrien ez den oinolako adierazpen egiten eta EITB-nak bai gotortziela hortan nun unibertsiadik izen berko lukebe nolako ente marabilloso hori gaur egun ez dana, baina benetan betetzen funtzio horri erreparau gabe gizarte kapitalistan gaur egunaz. Ondo, ez badaukazu beste zer esateko, hitz beste egingo dugu. Pablo González kazetariak urtebete egin du kartzelan, Polonian, zera egozten diote, Errusiarentzako lan egitea, Errusiaren espia bat izatea. Pablo González kazetari bizkaitarrak urte bat bete du Polonian preso. Iazko otsailaren amaieran atxilotu zuten Poloniako hotel batean Ukrainako gerrak leher egin eta gutxira. Kazetaritza lanetan ari zen Polonian, Ukrainako mugatik gertu, gerra agertoki berriaren eta refuxiatu olatuaren berri ematen ari zen hainbat edabiderentzat. Errusiako inteligentzia militarari informazioa ematea eta Errusiarentzat espioi modura jardutea leporatzen diote, baina oraindik ez dituzte bere kontrako froga zehatzak aurkeztu, epaiketaren data ere ez dute zehaztu. Poloniako auzitegiek behin eta berriz luzatu diote behin-behineko espetxealdia, gutxienez maiatzaren amaierar arte izango dute behin-behinean preso. Poloniako autoritateek preso arriskutsutzat hartu dute González eta ia erabateko isolamenduan eta inkomunikazioan daukate kartzelan. Nola ulertzen da hau? Nik seinalau nahiko nuke hasiera batetik nola
bai, esango du Mendebaldik eman dituen interbentzio militar guztietan, ez, nola bere burua aurkeztu, nolako aliantza batetik demokratikue, zuzenbide estatuek, bere oinarrietan hartzeitun zebezela, orduan interbentzio militar dana justifikatzeie olako, esango dugu hori, ez, demokratizazio batzun, eta esango dugu diktadore, eta, bueno, eskubidik urratzeituen herrialde horietan implantatzeko nahipautako esango dugu ideologia hau dana, ez? Eta ikuste duguna da, gaur egun, olako gerra kontestu baten, behaiek dien lelenak, ez, olako, esan da bezala, kazetai bat sartu espetxien, ez da izan bat urte betien, isolamendu egoeran, ez da impunitate guztiz, behe gai dinin adibidez, Rusile hilelengo kritikite zioena, zanin ez protesta eskubidie eta kazetaritza eskubidie urratze zebela atxakatzen behe guztiz berdin egite benin. Eta, bueno, bai, azpimarrau, lehen esatetan bezala irakasle dukin, hemen gaur egun kazetaritza mundu hortan, eta nik uste orokorrien badatzen edana hori dela ez, ez da hola inolako babesik, ez dela erakusten olako amorru bat horren aurrien, gaur egun kazetariek bihurtu dielako, esan dugu ez, gaur ez dugun ez da kazetaritzei da propaganda utze da, dana die ordaintze benan lakai utzek, eta ikustea ez, ondorio ezin da, nolako gertaera baten aurrien, isiltasun absolutue danan gainetiken, eta Europan ez da ezer pasatzen. Eta gainera Pablo Gonzalezen atxiloketa ez da kasu isolatu bat, jakina da kazetariz osatutako zerrenda beltza bat badagoela, eta gerra testuinguru honen baitan ere ez delan inteligentzia zerbitzu hauen horrelako elkarlan bat badagoela, hain zuzen gerra testuinguru honetan errelato zehatz bat zabaltzeko aukerak dituen hori identifikatu eta guztiz neutralizatzeko. Horren adibide da, esaterako, gerra hasi aurretik Pablo González zein bere senideak edo ingurukoak interrogatu zituztela da, eta plano horren baitan ere txertatuko litzateke esaterako estatu espainola bera. Eta gainera, alperrik da esatea, jendea asaldatzen da, esaten du, Espainiar estatua ez da ezer egiten ari, Espainiar estatua izan da agente aktibo bat auzi guzti hontan. Zuge esan duzun bezala, horre onda, lehenengo unetik, ze Pablo atxilotu zuten gerrak eztanda egin eta 2 astetara, eta lehenago zeuden Poloniako, Ukrainiako eta Espainiako inteligentzia zerbitzuak galdeketak egiten bai familiari eta bai berari. Lehenengo unetik egonda koordinazio internazional bat kontrainteligentzia neutralizatu alizateko. Eta hori da garrantzia duena eta ez erregimen politiko baten edo besteren izaera politiko diktatorialagoa edo ez dakiz zer. Europar batasuna biltzen duen akordio ekonomiko batez gain horrelako kultura politiko bat delako errelatoa erortzen da bere pisuarekin. Hain zuzen, esan dakoa, Espainia izan da agente aktibo bat auzi guzti honetan, bintzat bere inteligentzia zerbitzua. Orduan horrela ulertu behar dugu eta ezin dugu naifak izan eta pentsatu, ez dakit, egin zezakela agian Pedro Sánchezek zerbait, Pedro Sánchezen inteligentzia zerbitzuak daude auzi guzti honetan sartuta, nolabait. Eta horrela guztegu ez dela 2 aste gerri lertu zala, eta interbentzio militara eman zala 2 aste, baina gerri lehenuotik ja maskauta zegoela eta preparatibo ganak martxan. Bere espresio ezberdinetan azkenean jorratzen ari garena da autoritarismoaren gaia besteak beste, eta pixka bat hildo honekin jarraituz, nahiko nuke komentatzea abenduan eman zen RGIaren diru-sarrerak bermatzeko errentaren erreforma. Lege berri honek egiten duena da, besteak beste, kontrolare gogorrago bat inposatu laguntza hori kobratu behar dutenengan. Eusko Legebiltzarrean iazko abenduan onartu zuten diru-sarrerak bermatzeko errenta edo RGIa arautzen duen legearen erreforma, EAJaren, PSEren eta Podemos Ahalduguren aldeko botoekin eta EH Bilduren abstentzioarekin.
Aurrera pauso modura aurkeztu dute erreforma alderdi politikoek diru laguntzaren zenbateko 8% igo dela eta laguntza jaso ahal izateko baldintza burokratikoak malgutu direla esanez. Hainbat eragilek seinalatu dute ordea, igoera horrek ez duela lortzen bizitzaren garestitze orokortuari aurre egitea, eta baldintza burokratiko berriekin ere eskatzaile askok jarraitzen dutela laguntzatik kanpo geratzen. RGIaren erreformarekin gainera, diru laguntza eskatzen dutenen kontrako kontrol burokratiko eta poliziala handituko du Jaurlaritzak. Lanbidek ikuskatzaile talde bat sortu du espreski diru laguntza eskatzen duten pertsona kontrolatzeko. Orain arte legez kontrakoak ziren kontrol mekanismo batzuk ere legeztatzen ditu erreformak. Adibidez, ertzaintzak eskatzaileen etxeak miatzea, laguntza jasotzeko baldintzak betetzen dituzten edo ez ikertzeko. 2014tik esku hartu du modu horretan ertzaintzak orain arte legez kanpokoa izan arren. Bestalde, erreformak zigor gogorragoak aurre ikusten ditu, ikuskatzaileen ustez laguntza jasotzeko baldintzak urratu dituztenentzat. Kasu horretan, laguntza hainbat urtez kendu dakieke administrazio publikoak. Zertan datza erreforma honek, ze ondorio ekarriko ditu? Lehenik eta behin uste dut interesgarria dela erreformaren osotasun horri heltzeko inmediatoki suposatzen dituen ondorio eragin horietatik hastea. Lehenik eta behin erreformak berak baimentzen du eta onartzen du orain arte aipatu izan diren esaterako ertzaintzaren miaketa horiek guztiak, presio mekanismo eta kontrol mekanismo horiek nolabait baimentzen direla erreforma honen baitan. Eta baimentzen dira gainera, oinarrizko eskubideen urraketa baten bitartez, ez dela batetik bizi lekuaren bortxa ezintasuna nolabait horren gainetik pasatzen direla, intimidaziorako eskubidea urratzen dela bere horretan, eta gainera errugabetasun presuntzioa ere alde batera uzten dela. Beraz, bortxaz eta intimidazioz gauzatzen dituzten, edo mekanismo horien bitartez gauzatzen dituzten prozedura hauen guztien aurrean ere proletalgoa gelditzen da nolabait behartuta. Ez azken finean, mehatxutzat hartzen dutelako lanbidek ematen dien prestazio hauen ukapena edo kentzeko aukera eta arrisku hori badaukatelako, eta gainera erreformak txertatzen du ez soilik ilegalak diren mekanismo hauen normalizazioa, baizik eta osatzen du horrelako lanbideko langilez osatutako inspekzio taldetxo bat, ez lukenak, ez da gutxiago ere geldituko aurreko mekanismo horiek, eta gainera eskubide subjektibo guztia dauka aipatutako kontrol hori ezartzeko modu zuzen batean. Igual apur bat argitzearren 2014 ezkero badakigu ertzaintza joatezela RGIa jasote zutenengan beraien etxeak miatzera, baina orain berritasuna da lanbidek bere polizia burokratiko propioa sortu duela. Lanbideren eta ertzaintzaren arteko elkarlana eta lotura lehenagotik dator, irakurri dut, nola 2014tik praktika hauek ohikoak diren. Hemen gertatzen dena da, orain areagotu egin direla, eta erreforma horrek egin du lehenagotik zetorren joera bat formalizatu eta legeztatu. Eta guk hitz egiten dugunean kapitalaren metaketa krisiaz eta horrek daukan manifestazio behinenetako bat da langile klasearen kapa zabalak okaztatzen dituela, kanporatzen dituela, baztertzen dituela ekoizpen aparatuak. Horrek esan nahi du, badaudela kapa zabalak, gero eta handiagoak, azalekoak direnak sozialki eta estrukturalki gizartetik baztertuta daudenak. Orduan, lanbideren funtzioa zein da. Testuinguru horretan ulertu behar da lanbideren funtzioa. Lanbide ez da jendea lan munduan integratzeko zera bat, instituzio bat. Lanbide da estrukturalki lan mundutik eta gizartetik kanporatua dagoen gizarte sektore hori burokratikoki kontrolpean edukitzeko erreminta bat.
Eta behar ditu ere, nahi baldin bada, baliabide polizialak eta bere aparatu burokratikoa indartu. Zentzu hortan interesgarria da Ibai Julianek kolaborazio bat idatzi du Gedarren, eta horre esaten du, hipotesi bat botatzen du, eta esaten du, pasatzen ari garela ordena disiplinarioari dagokionez, gabeziaren disiplinatzetik, nola dio, esedentzia eustearen paradigma batera. Honekin esan nahi duena da, kapitalismoaren industrializazio fasean eta fase gorakorrean nahi baldin bada, lehen da biziko proletarizazio historikoan, disiplinamenduaren funtzioa zela, balanda eremutik eta bere bizibide tradizionaletatik erauzia zegoen sektore bat, artisaue, kiebra jotakoak eta bar, disiplinatu behar zirela, eskulan egarri zen ekoizpen aparatu batean integratzeko. Gaur egun gertatzen dena kontrakoa da. Ekoizpen aparatua ari da jaurtitzen, baztertzen jendea, kapitalaren konposizio organiko altuagatik zehaztekotan, eta behar dira horrelako erreforma instituzional batzuk, horrelako instituzio espezifiko batzuk, esedentzia hori, poblazio esedente guzti hori, estrukturalkia, gizartetik baztertua dagoena, arrastoan mantentzeko. Eta RGIa da ordena disiplinario bat. RGIak exigitzen ditu sekulako baldintza jaso izateko, eta hau da horretan sakontze bat, besterik ez. Eta horrein batea, beti nik uste hemen programa honetan askotan aipaduna, ez? Dela, pobrien kriminalizatziun beste pausua gehiago, hau da, azken urtien ikusi ditugu ez da izen bat erreforma eman diela, bai urtuena, bai okupazioen kontrako ofentsiba horta esate duna, nola behin da berriz adien zokoratzen esan da bezala, ez? Proletarguen kapa kolpauen hori, eta disiplinamenduna nik uste honek betetzuna gaina egite dena da, lege bat nun saldu aldan zerbait positibo bezala ez, ongontan dela RGIen altxaeria, eta atzetik sartzen dizue, olako erreforma disiplinario bat, nun esate duna, dela zentzu baten baita ere, lotzena guztiz esango du proletarguen zati hori estatuen beharroi eta guztiz disiplinauta alditzeana eta guztiz beharrezkotasunez estatuekiko. Eta horrekin aipau nahiko nuke baita ere, ja ez dela bete erdien baldintza eta burokratiko guztiek, baizik eta nolako neurriek eta esango dugu subordinazio hori estatuei eta menpegotasun horrek egiten baita ere, perfil hori burrukatiken eta militantzi politikotiken urrundu, ez? Hemen ikusea izan dugu gure eskuetan behintzet, gure begietan, nola hainbat laguntza subjektibu gizen aldila eta gizarte zerbitzutago teknikai erabaki aldeena eman edo ez, horiek galtzeko bildurrez, nola arpegile emateko bildurrak eben, ez duen lehenengo lerruen ez dien jartzen, eta barrez. Orduan, dazkela neurri honek eta neurri hau dazkela nolago adar ezberdin desente. Eta nahi baldin bada izteko, gaurko saioan tratatu ditugun 3 gaiek erantzuten diote logika antzekoari, edo nahi baldin bada logika beraren 3 espresio dira. Hitz egiten dugunean, zuzenbide estatuaren transformazio bat ari dela gertatzen, estatu forma autoritarioaren modelo berri bat erantz, horrek adierazpen ezberdina dauzka, eta adibidez, gerra testu inguruan kasetariekin gertatzen dena, relato bakarraren zabalpenarekin eta guzti horren inguruan dagoen jasarpen hau koka dezakegu hor, beste alde batetik koka dezakegu hor antolaketa politikoaren baldintzak suntsitzera begirako jasarpen guztiarekin, eta hor hitz egin dugu EHUren izaera polizialaz edo izaera polizial bikoitzaz ere bai, eta azkenik pobreziaren kriminalizazioa, poblazio excedentearen disiplinazioa eta bar. Orduan, joera autoritario orokortu honen testuinguruan pentsatzen dut, edo mendebaldeko krisi politikoaren testuinguru honetan pentsatzen dut behar direla kokatu 3 gaiak. Halako kontrola izango da zerbaiten beldur direla?
Izan daiteke bai. Espero dugu horrela izatea. Bueno, hau izan da gaurko Burdinesia, gaurkoz nahikoa eta hurrengora arte. Eskerrik asko guztioi. Bueno, no podemos dejar pasar la oportunidad de, teniendo a un periodista de cierto recorrido como es el suyo, de preguntar por el caso de Pablo González. Ya se va a cumplir un año de su detención acusado de espionaje ruso por parte de Polonia y bueno, ha sido sonado su caso. Y bueno, queríamos preguntarte sobre todo por este caso en específico, pero también en general, qué es lo que implica la guerra para la libertad de expresión, tú como periodista de recorrido y que has conocido estos lares, y cómo crees que qué escenario se abrirá en estos temas. Vamos a ver. En el plano de la información hay un retroceso enorme. Cuando redoblan los tambores de guerra, los periodistas se ponen el uniforme, ¿no? Esto lo vimos en la guerra de Ucrania, lo vemos en la guerra de Irak, etcétera, etcétera. Pero ahora incluso más, porque en la guerra de Irak, por ejemplo, había una fuerte opinión pública en contra de la guerra, por lo menos en Europa. Con la guerra de Ucrania, pues de momento no hay una gran oposición, porque cuesta más de comprender un poco toda la complejidad de la situación, ¿no? Pero bueno, ahí está el informe que nos están dando los medios de comunicación, ¿no? Sobre esta guerra, ¿no? Que es infame. Realmente se están hablando de los crímenes de guerra, los delitos que ha cometido Rusia o que se atribuyen a Rusia, algunos reales, otros supongo que multiplicados por 100, pero no se habla en absoluto de los que hacen en el bando ucraniano también, ¿no? O sea, la ejecución de prisioneros, por ejemplo, que es una cosa que hemos visto en vídeos filmados por los propios soldados ucranianos, o la eliminación de toda la oposición en Ucrania, ¿no? O el cierre de medios de comunicación, todo eso está ahí, ¿no? Entonces no ha habido un informe crítico de todo eso, no ha habido tampoco un informe básico sobre el estado de la opinión pública en Ucrania, ¿no? Donde las encuestas nos dicen hace mucho tiempo que el consenso para entrar en la OTAN siempre ha sido muy problemático, ¿no? Era negativo, o sea, había una mayoría de gente en contra, incluso durante la guerra. La mayoría a favor del ingreso en la OTAN está subiendo, pero sigue sin ser un tema absolutamente. Nos han hablado de los centenares de miles de jóvenes que se han ido de Rusia para evitar, pero es que en Polonia, en el mes de abril, habían 400.000 hombres en la edad militar que se escaqueaban de ir a hacer la guerra, ¿no? Según fuentes ucranianas, se ha detenido a 12.000 personas intentando cruzar ilegalmente la frontera, ucranianos que querían rehuir el servicio, ¿no? Ha habido muertos, incluso congelados, atravesando las montañas del Cárpato, ahogados en los ríos fronterizos con Rumanía, cosas así, ¿no? De todo esto no se ha dicho nada, ¿no? O sea, hay un informe absolutamente fraudulento de esta guerra, ¿no? Lo cual es natural y te obliga a jugar con muchas fuentes, porque de parte rusa también hay un esfuerzo propagandístico muy grande, pero bueno, para eso somos adultos y los informadores tenemos que sabernos orientar un poco en todos los universos, ¿no? Por tanto, hay un retroceso general, ¿no? En Rusia es evidente. Aunque en la televisión rusa también se discuten cosas, no estamos en Corea del Norte, digamos, ¿no? Pero bueno, en la televisión alemana es tremendo. O sea, cualquier consideración de una persona que diga, bueno, es que las responsabilidades de esta guerra son compartidas, ¿no? O sea, esto tiene algo que ver también con la ampliación de la OTAN, no es solo el régimen de Putin y tal, o sea, también hay otro tipo de consideraciones. Inmediatamente es acusado de ser un aliado de Putin, o sea, estamos en una atmósfera completamente macartista, ¿no? Y bueno, respecto a Pablo González, ¿qué vamos a decir? O sea, un año prisionero. ¿Con qué acusación? ¿Se ha formulado la acusación ya? ¿Lo tenemos? ¿Cuánto tiempo se permite la ley una prisión preventiva? ¿Un año se puede estar? ¿Estamos en guerra nosotros con Rusia?
el delito el supuesto delito atribuido a Pablo González sería delito en España, es ciudadano español, pues por tanto hay que defenderlo, hay que exigir por lo menos que se le trate como un ciudadano con los atributos que el derecho nos da a los ciudadanos todavía en este mundo occidental, ¿no? Esto es lo mínimo de lo mínimo que debemos exigir en el caso de Pablo González, ¿no?